Nik uste erantzuna pusilanime samarra dela, ez? Pusilanime samarra. Esan nahi dute ez duzue arazoa ukatu, esan duzue gainera daukazue soluzio bide bat, errentaren bidez, baina egia dena da, proposamenaren aurrean zuzenketarik ez daukagula. Beraz, aipatu dezuen errentaren bide hori, gustatuko litzaiguke, pixkat idatzita ikustea, beltza txuriaren gainean. El juez decidirá. El juez decidirá. Ya, a ver, hombre, egongo dira kasu batzuk eraman behar direnak epaitegietara, baina nik uste Jaurlaritzak egin beharko lukela esfortzu pixka bat ezagutzen fenomeno hau, ezta? Estadistikoki, kuantitatiboki, ondoren politikak hartzeko, esan dugu lehen. Gaurko proposamena ez dakite mugatzeko, kontrolatzeko zentzu horretan, baizik eta ezagutzearen zentzuan, eta nik uste nahiko proposamen normala dela ikusita lehen aipatu ditudan datuak. Atari batean alokairu guztien eren bat baldin badago gelaka, horren prezioaren bilakaerak aldatzen du nahita ez etxe bizitzaren alokairuaren prezioa. Etxe bizitzaren alokairu prezioaren atzean faktore asko daude, baina hau da bat eta ez da txikienetakoa. Gelaka alokatzen diren etxe bizitzak. Esan zaigu, Larrea Andereak esan digu ez duela ezagutzen kasurik fidantza jartzen duena, ez dakit, nik ezagutzen ditut ikasle pilo bat, gelaka alokairuan daudenak, en ese arrendamiento de cosas que ha dicho la señora San José. Sí, bueno, si se le aplica el Código Civil se considerarán cosas. Ya les diré a mis estudiantes que no están en una habitación, en una vivienda, sino en una cosa. Todos pagan una fianza. Todos pagan una fianza, algunos de un mes, otros de 2 meses. Son fianzas que se les devuelven después. Si no ha habido ningún desperfecto, ningún problema, se ponen en todos los casos. Nik horregatik uste dugu fidantza hoiek ezin badira ere derrigorrez exigitu, uste dugu jartzen diren kasuetan Jaurlaritzak egin beharko lukela saiakera bat eskatzeko eta estadistikoki kontrolatzeko. Esan dugu, aldatu dadila, aldatu behar den araudia, pixkat irekita usten genuen. Espero genuen ere, zuen zuzenketarekin adostasun batera iristea. Guk esan dugu, uste dugu, etxe bizitza legearen 54. artikulu aldatu beharko litzatekela eta haren garapen bezala egin zen dekretoa. Uste dugu hor jarlitekeela. De hecho, Espainiar estatuko beste autonomia erkidego batzuetan, kontratuen erregistroa arautzen denean eta fidantzen kudeaketa arautzen denean, hitz egiten da batzuetan ez bakarrik etxe bizitzen alokairuaz, baizik eta baita ere suministroen alokairuaz eta zerbitzuen alokairuez. Uste dugu hor badagoela bide legal posible bat hemendik egin daitekena Euskal Autonomia Erkidegotik. Eta bestela, esaten dudana, pusilanime samarra, ezin da zer egin, ez? Igual, 3 hilabete barru, ikusiko dugu este titular bat, zeinetan jartzen duen, 500 ordez, Donostian, daudela, 600 eurotan, batez beste, gelakako alokairuak, eta, ezin dugu ezer egin. Aguantatu behar gara.